Bi egun falta dira korrika lauditik pasatzeko, eskualetik pasatzeko, eta eskualetik. Zer? Bat, kontuan hartzen egunak noiz hasten direnen tal, play, eta gaur pentsatu dugu, gure zuzenekoa egin baino lehen, egingo dugula bizka kapitulo berezi bat, korrikaren ingurukoa, ezta? Menos mal, hortu dugu, daramagu ja, iru saiakera hau grabatzeko, joder. Jendak ez duten jakin behar. Iru egun daramagu, no? Garo batetik egun gara hemen. Zelan, oie, aspaldiko partez, elkarrekin gaude. Zuta biok, igual ja, hostia, esan urtetik ez garela elkarrekin egon. Bueno, Power Rangers, elkarrekin egon hemen. No, irurak. Bat, bi, eta iru, gazte bitxia. Eso ondo. Zemos equipo. Ondo? Zemos joan, ja. Entero. Ja, ondo. Ez, erdi ondo. Destiatik hau. Bai, ziatik eduki dut. Agure gaitzak. Baina, ondo, sin más. Izan dira bidezte garriro, baina, ja, martxan. Hori izan daiteke rollo intrusismo laboral, baina edadismoarekin nahaztuta. Bai, noski. Eta amatain beste denbora jubilatu klase martxan, kopikatu dizkiatela kontuak. Kamuflatzen zara, no? Claro. Bai. Azu zelan, Aitor? Ondo. Zelan azte burua? Daukat ez tarria pizkat... Komentuta, ezta? Baina asko abestu duzu. Ez, gaur komo bia izan da, Bai. Durangotik, Durango non zen jende askok esan dit, anginak edo dituela. Ez da nire kasua. Ez. Igual eltzen zaizkit berandu, baina... Espero ez. Ni edat nuen, ni edalontzitik. Listo. Edalontzionak, Bueno, egon nintzen Durangoko oiu bat Palestinara festivalean. Edalontzionak, Bai, ala. Bai. Osa, plastiko gogorra, diseinu guapoa. Jekasek dirba sartzen duenean. Hombre. Norbaitek galdetu zidan. Claro, ze komentatu genuen en plan de, joe, ze estilo guapo daukaten jekaseroak. Osa, jekaseroek. Osa, esan behar da. Bai, bueno. Zerako orduan. Bueno, benetarik egongo da, no? Bueno, Aimar Larra etorriko denean ostiralerako bukatzerako galetuko diogu. Esango diogu. Baina, norbaitek esan zidan, en plan, eta zeratik dakizu, hau, GKS kontaktu duela. Ez montatu GKS, baina. Baina, de repente GKS taldeak etorri dira. Eta organizatzen dute. Ba, ez. Baina, ondo festival izan zen. Baina, hasi gara... Bai, egia zizak. Joder, sin más. Laguarren aldean hasiko garen aponketzarekin. Venga, zelan. Ondo, oso ondo. Lehenengo Foserkin komentatzen, zen flow 40 minutu, bi eszenatoki, eta bat amaitzen zenean, beste aldean, kontzertua hasten zen. Kontzertua ziren motzagoak, 25 minutukoak, baina eszenatoki baten atzean, eszenatokin arteko tartea zen motzagoa, elkarra urbilago, eta horietako baten atzean, zegoen como jangela bat, edo txosna bokatekin, banko korrido, eta mertxana saltzen, eta hori guztia. Eta uste dut, hori oso puntu plus guapo bat zela. Galetuko nizun, karo, 25 minutuko kontzertu baldin badira, zer dira, solo hits. Claro. Bai, baina ez igual talde batek egiten zuelako, bueno, diska berria atatzea duten. Nietak esango luken moduan, las buenas. Las buenas. The great songs. Claro. Gaztea. Los one hit wonder, Top gaztea, los 40 principales. Baina, ez ziren motz egiten, osea, a ver, igual, Dena edo Merina Gris, ni oso fana naizela, pues, nigatik izango balitz, izango lirateke hor, 3 ordu jotzen. Baina, bueno, baina oso ondo. Eta Jose, zuzelan. Jose. Bai. Jose. Fose. Jose. Ba, nik ez dut zer egin azte buruan. Etxean geratu naiz. Ni baita. Jugando Xbox. Zer? Kingdom Come Deliverance 2. Bai, eta ondatzen duzu, Bai. Erosi ditut bi DNS-ak, eta estoy friqueando. Eta egin barko nuke TFGA, baina aquí sigo. Anda la leche. Atzo jarriko nintzen, eta justo... Ez duzu planteatu TFGA, soa, zu historia ikasita ez. Ez duzu planteatu TFGA Kingdom Come Deliverance. No, es que doa movida antzeko inguruan. Bueno, bando gerren inguruan.
orduan kontatzen du. Bueno, denboraldi amaieran egingo du nire Granaren aurkezpena. Zuzeneko bat, Auserren graduaketa. Grana aurkezten. Bueno, laudioak ikusteko, bueno, laudio eta jaraldeak ikusteko, ni gai naizela, kausa serioak egiteko, gezurra da, baina, bueno. Pasatu gara ja, hainbeste laudiozentrismotik, ja, azten zaigula, jaraldearako egite ditugula podcastak. Amurroko bazara, eta ikusten baduzu, mesedez, iradokizun bat. Zuna bakarra dago, amurrek prestau ikusten. Eta kamararen atzean dago. Hori gira da. Ba, hori. Ondo. Hori, no? Gu orduñera horrendu ginen, artetxo batez. Eskintos? Bai. Jude, ez duen batek, bueno, kotxea jarriko dut. Bosgarrenetara, Bosgarrenetara, bai. Bozkope eta. Eta, ondo, bueno, Isa Sakara, Romería del Fuerte, eta... Romería del Fuerte. Bai. The Strong Man. The Strong Man, Romería. Bai. Eta besterik ez. Egia esan. Bai, Egandean urtetetxeak ospatzera, Marena eta Joldirenak, eta... Sorionak, ateratu da, bai. Sorionak biei. Eta Ruper Ortorika ikustera joan nintzen antzokira. Sorionak antzokira. Super guapa. Guapo. Bai, oson. Unkituta. Bai. Berak egin zuen korrekako abesti bat. Bai, sartu duzu... Gero komentatuko... Guazen zuzenean. No, ez. Ja, komentatu dugu, azte burukoa. Bai, baina... Zer zegoen eskaretan, jo. Eskaretan. Zer moduz azte honetan. Zer ingo dugu azte honetan. Egia. Zer ingo dugu aztenotako agenda, Jon, potentea da, Zer ingo dugu bihar. Zer ingo dugu bihar. Bihar, osteguna. TFG-a? Ez. Gainera, uste dut, eguna libre hartuko dudala. Jaliko egin lan nire kaslari, oie, gaur lan egin behar dut. Korrespontxalidadiko diate. Eguna libre eta ikusi nahi baduzu, jaliko dizu zuzenekoa. Bai, bueno, aipatuko dugu, zer ingo dugun. Baina, esan duzu bihar. Bihar. Gaudelako... Ostegunean. Ya profesionala gara, tío. Ya profesionala gara. Es como cuando la vida moderna. Emititze saioarekin, osea, momentuarekin... Ni eskin dut, konkizan egiten duten kontrakoa. Duela urte batzuk egiten zuten, en plan, eske urrengo asteko frogan tal, eta ja ez dute hori egiten, ez dute ja biharko frogan. Osa, denbora margen horrek. Osa, berez ez da arratsaldean grabatzen dutela. Arratsaldean da talde froga, eta gero urrengo goizean dueloa. Bai. Bueno, horretaz, norbeti galetu alko diogu. Bueno, baina orain gurera. Gaur atera den bezala. Orain dela biogun atera zen bezala. Instagramen, aiaraldeko Instagramean, zuzenekoa egingo dugu. Hasierako zatian Maian eta Izarra egongo dira, eta zatian gu kontoren egiten. Justo, onena jarri dute goizeko goizean. Claro, eta gero ja gu egongo gara hor, puto barro. Dago. Irurak egongo gara, baina Aitor, igual ez da. Igual azkenengo bi orduak egongo gara Jon eta Biok. Bai, tontoren egiten. Batzuk lan egin behar dugu rengo gunean. Bai, Gero igual geratzen egizor eta... Ojalá. Bueno, nahi duzuna. Gusto zaitu mantatxo batekin hor. Kafe litro batekin hor, botila baten, eta... Nik uste dut, egon dela zuzeneko horretan alako despunte bat, gure erokeriaren atan ekearena. Bai, fijo. Pasatuko garela, roskaz, guztiz. Irutarretan edo izango dela puntua. Hor izango da punturik txarrena. Mena, estaba esan para gara... Baina, como justo ordu konkretu baten, como superaktibo, eta no sé, eta baten rollo robot ba moduan. Bi ordutara konturatzen aurreko urteko korrikako, orain dela bi urteko korrikako bideo ikusten ari garela. Liatu gara. Korrika pasatu da, eta ez dugu komentatu. Bastante demora, orain etxean egon barri izan izenez, zuzenekoa ikusten. Eta ez gertatzen. Zergotu da. Bai, bueno, baina, jo que sei, gustora ikusten dut. Pues imagina tu... Ordu dira? Sorti? Zein. Zuzenekoa. Zuzenekoa 7. 7 ordu. Esaten nuen, zuzenekoa 11 telebistakoa eta... Vale. Aktibo dagoen zuzenekoa. Pasen urtekoa. Pasen urtekoa ikusi izan dut prestatzeko zuzenekoa, gure zuzenekoa. Andale. Osa, gu hau dagoen kejatzen, imaginatu furgonetan egotea. Bai, bueno, eta... Zaude hor furgonetan, jende ikusten, eta egon behar za denbora guztian, pues abesten, animatzen, dinamizatzen... Bai.
abesti berdinak azten behin da berriro. Baina nik uste hor, azten garera, dela persona importante. Eta gidatzen duena. Nik uste, Tipo horrek doak asko egin jarrita, gidatzen, a su puta gora. Poliki. Zuten June por Train, hauek. sí, bai, justo, Bai, a ver, bueno, interesgarria esan Nik duzuna, kexatu, justo, claro, korrika aktiboki parte hartzen dute jende asko dago, eta ideia da, zuzenekorako lotzea testigantzaren bat, eskualdean furgonetan urte asko segon direnenak, audiotxo bat bialdiko diatena, eta tal. Guapo. Eta pixkat gehitzen, eta hau, promoa denez, pixkat denez gure promoa, podcastearen barruan, meta promoa, Bota. zuzenekoaz egiteko, ideia da, haber lortzen dugun, zuek, balin baduzkazue anekdotaren bat, korrikaren ingurukoa, dela txikitakoa, dela orain dela urte gutxitakoa, edo dela amaierako juerga batetakoa, bidali DM-tara, asteritxeko DM-tara, eta horrela betelan egiten dugu, zazpi horretako betelan egiten dugu. Anonimoak izango dira, ez ditugu izenak izango. Ez dira anonimoak izango. Anonimoak izango dira. Ja, mesedez, Bezergatik izango dira anonimoak. Son politak dira, tos. Osea, eskatzen bali madigute, anonimo izan da dila. Anonimo. Jende gehiago animatuko da, anonimo baldin bada. Hitz egin duzu jendearekin? Por eso, es promo. Erronkarik egingo duen. Bai, nik uste, lotu aldogula Aimara Mondo, etortzeko saiora. Bai, Animatuko litzateke. Bai, ez dakiz hortuta, baina igual etorriko da aurekin kolaboratzaile gisa. Postminutu barru. Mari esker lortu dugu, eta Sierra Mondoren testigantza podcasterako. Horrela uste Bakizu noren testigantza edo noren erronka? Bilalena. Bai. Bilalek aurreko urtean egon zen hor, ez dakizan bat kilometro. Ez nioen aurreko urtekoaz. Enteratu naiz, Bilalek eta berarekin hitz egin behar dut. Ze Eneko Santxazekin hitz egin da neukan. Bilal aurten, aurreko urteko markak hautxene ditu, Bilalek, eta 72 kilometro egin ditu aierraldean zehar. 72. Ez dut, a ber, suposatze dut, aurten aldatu dela baita esateko era. Korrikakoek aldatu diote kilometroak hitzari lekuko hartze hitza erabiltzen da orain. Orduan, supongo izango dela 72 talde ezberdinen kilometroak egingo dituela. Ja. Orain, nondik nora den? Claro, hor sartzen ari gara. Ziko da, hostia. Hor sartzen. Agertu da... Jesucristo. Jesucristo, bai. Futaren ikustaldia bezala. Baina, Bilalek beherronka horretan zuk uste sartzen duela kilometro bakoitza ez dela elkarte Bueno, batena bakarrik. Ba, guk dudako aldin baduzkagu, oso erraza daukagu, zen nik DM-a bat bedeko dio gero. De hecho, nik uste... Ez, nire kontu. Eneko kein gozuelako, enekorekin ingo zuen, baina eneko kazken momentu ezin izango du. Biziko dela, korrika egiten Burgoseko aldean, eta amaituko dela Gasteizen urrengo gunean, hasi de pura empalmada. Claro, aurrek urtean zegoen nerfeatuta. Aurrek urtean ramadana momentuan. Baina aurten ja ez. Horren esan dut, ikuistera. Supreme. Bai. Nekina. Podcast laguna. Eta gero, bueno, beste testigantza batzuk egongo dira. Bilaren atala, ez baldin baduzu ikusi. Izan hartzinegakoak, izan horoskokoak lotzen ari naizela baita, baina behintzat gure laudiocentrismotik egiteko ingo dugun podcast guapo horretan. Ez da zuzeneko guapo horretan. Amurriotik biraliko digo. Eta hori da esan barruena. Ondo? A ber... Gogotxo? Zuzenekorako? Bai, nik uste erabaki honak hartu behar ditugula. Zergatik? Hori beti, no? Gau, luzea da. Ni... Urreko gunean domen bariko da, eta nik ez dut zuzeneko bat egingo ura denez. Ja. Ura... Hori esaten. Ni konflikto... Edango dugu... Termo batetik. Te bat. Nire... Magiko bat. Nire kafe litroa. Irizkar, bomb. Te mota bat. Orduan, zuk tea, zuk kafea, nik 25 paketea erosiko dut. Eta zegarrokoa. Tarteka aterako naiz joarten da. Sartzen. Kafozerrek jarriko du aurpegi bat. Jodako limoia aurpegi bat. Ni konflikto daukatze, claro. Sierra Mondorekin kanpoan erretzen, saltan. La puta korrika. Testigantzarik badaukazu, testigantzarik.
Jo, lortu dan audioetako batean, zuzeneko garen referentziak egite ditut, bidali dioan pertsona ezagun bati, bidaltze dit audioa, bere anekdota kontatzen eta erbente. Oh, baina goizeko bostetan, no sé quantos. Joder. Zetea jarri du. Agota, Baki zein den, ez da? Bai, segurazki, Badakit, bai. badakit. Baina ez, no, osea, bueno, behintzat denbora aukidut eta prestatzeko. Goaz orain podcast honetarako prestatu dugunarekin? Zer Ni aipatu egin nuen, konfliktua daukadala, egongo garelako hor zuzeneko egiten, baina ezin du korrikan parte hartu. Bai. Zertarako ibili naiz ni Entrenatzen. Ja. Eta jarri altu rollo, argazkitxo bat gure aurpegiekin eta gero ateratzea mikroekin eta mikroekin korreka egitea. Eta gero txibitek esatzen. Atera dira, gilipollas batzuen argazkiekin, no, txibite, laster itxikoak dira, eta... Zema demora dara. 6 minutu, Bueno, no? Bai. Programa ona, gaurko, hostia. No. Bai, joder, dinamiko. Urte gainean gabil. Nabaritzen da, bi pertsona baino gehiago dauden, Joder, zoi ya te gehiago digo, hitz egiten dugula. Ya te digo. Ya te digo. Zuek badukazu daulako anekdotarik korrikaren ingurukoak. Goretzen zarete zerbait eta zespaleski? Honi bai. A ber, bota. Zut urtea ez dut gogoratzen, baina ni atera nintzen Aldai plazan poema bat irakurtzea edo lango zeu zer. Horrek Guapo. ez dut gogoratzen. Itorrik idatzi du, eta ez daki oraindik korrikaren lekukoren barruan dagoen mezua. Comprar leche. Lekukoaren barruan mezua dagoela? Bai. Zuk idatzi duzula? Eta ez dakizula? Ez dakit, ikastolan atera nintzen, jo que se, optatuta, niz nuen nahi. Ni beti zen superlotxatia, eta batean... Badauka horren argazkirik? Izan dezaket bideoa etxean. Ez du bilatu, baina... Bilatzen dugu zuzenekorako? Ez. Bueno, vale. Jose. Ba, nik Urrego. bakarra... Ez que igual txiste txorra bat da, baina 2019ko korrikan joan ginen aretaraino, eta justo niri institutuan nengoen, eta bueltatu behar ginen klasera. Eta bueltatu nintzen nire lagun taldearekin, tal, kuadriakin, eta llegatzean, atezaina galtu zigun. ¿Qué es? Berandu zetoste, no sé qué, eta justo urte horretako leloa zen gure ritmora. Nire lagun batek Iker Larreak esan zion. Eske, bueltatu gara gure erritmora. Eta, oso ona. Baina tipoak ez zuen harrapatu, ez da? Bai. Bai. Cojones. Gainera, bota zuen, en plan, como supernatural, es que gure ritmora, tío. No sé, sin más. Historia ona, en plan. No? Bai. Oso ona. Bai, politak. Nik ez dut bat konkretua. Nik daukadana da memoria txarra. Baina bauzkatalako argazki batzuk eramango dituanak igual zuzenekora, ni txikitan aitit eta mama karritoa bultzatzen zidatela. Bai, pues hori, 2000-tik gerora egon zen korrikatako batean. 2003, 2004, ez da gitze horretan. Bueno, ez gara naiz. Agur bainat. Venga, agur. Big Beñat, Big Beñat. Beira ezazu. Txapi izatera. Bueno, Big Beñat. Big Beñat. Big Beñat. Bai, horrekin lotuko dugu, no? Jose, lotu, sartu. Bueno, nire sekzioa jarriko dugu, ez Big Beñat, Euskalakari abestia. Euskalakari zango gara, pauso, gelditu barik, pauso, maitatu ari, pauso, Euskalakari. Entzun duzuen abestia, Euskalakari abestia da, 2011ko edizioaren abestia. Okeres nago, bai. Osa, nire apuntetan jarreta temazo. Pauso. Zemaz, apunte batzuk egin nituen atzo, TFG egin ordez, ba jarri nintzen honekin. Osa, lehen aldia sekzio landu bat egiten dudala. Horrekarako, zorregatik AEK. Eta... Osa, ipatuko dugu,
Forsen apunteak direla. Urtea, artistak, Eta eta niri dira. analisia. eta gero, hori, analiziak, rollo komentario txiki batzuk. Rollo politena, no. Bai, eta gainera, da oso interesgarria da, golako idatzita, Alto tema, bai, 1500ean liburutan aurkitzen zen politena. kaligrafia berdinarekin. Esan bila derako goiako idazkietan, no? Joder, egia da, que oso txartu idazten dudala. Datu, Hori, Foseren urte betetzerako kuadernio rubio bat, bai, behar dut, Bekatu nuen hori. Horrezkuntzan. Udarako Bekatuko zut kuaderno. FGA eta Rubio kuadernoa. Ebiak, Garren baian rubio kuadernoak egite eta grala berriz egiten. Grala rubio kuadernoan inguruan. Grala entregatzeko eguna iritsi, eta zuk esku zidatzita. Garaiko idazki bat, esako zen. Bezara. Bueno, hori, supongo ya gaur, azkena derenean, supongo ya reels asko ikusi izan dituzuela, askotan galdera Korrikakoak ere bai, Reels soberenak astelenetik aurrekoak, Bai. Claro, ez dakigu. Pargatu. Galdera, bueno, reels asko agertu dira, non galtzen dute zein den zure korrikako abestirik gustokoena. Bai. Eta nire okurritu zitzaidan hori ikusi baino lehen, orain, azkenan gaude, eta supongo que me llamadís kopion, baina hau nire ideia erdi originala da. Venga. Eta, pues, egin nahi nuen, Irunen artean, Lauren artean, Joanek ere parte hartuko du, zein den zuen korrikako abestiren top 3. Originala, Osa, irugarrena, Originala oso. Top 3. Top 3. No, top 3, oza... Zuk emate duzu vuelta. No, top 3, en plan. Iru guztokena. Top 3, top 3 egingo dugu, baina... Osa, baina egin dezakegu gure irugarren gustokona. Iru abesti. Diatu egin naiz. Nik ezin dut bata bestearen gainetik jarri. Nik bai. Osa, ezin duzula bata bestearen gainetik. Vale. Entzun, Jon, incisillo, Bai, lasai. Lehenengo naiz Foserekin hitz egiten, Birritxe eta Porrotxen abestia, Ez da ofiziala da. Bai. extraofiziala da. Horten badago beste bat baita. Hemen? Beste korrikako. Uste nuen ofiziala zen. Kuaderno honetan, daude, idatzeta, abesti ofizial guztiak. Osa, desabe zuen. Bai. Eta, bueno, hori. Ni sartuko Birritxe eta Porrotxen abestia. Nik baita. Ni etopean. Bai. Edo ez dut jarriko, baino ados nago baita horrekin. Ni sartuko dut. Bai. Ondo. Ni etzat Birritxe eta Porrotx. Asne beltza. Bai. Eta Big Beñat. Big Beñat. Alto temak, Fermin, a ver. Alto temak, Honena, igual, Eta zurea, Jon? A ber, ez errepikatzearen, Big Beñat familian behintzat izan da, beti jarri izan duguna top batean, aitak beti izaten du, joer, niri dutzen zait, bai, estilo aldetik eta bai, mezu aldetik, pixkat aldentzen dela korrikaren taldetik, baina aurten hainbeste ikusi dut zuzenekoa, iruditzen zait, zetakek galdu dela aukera bat, dela, kenosuna zetak. Zutuzu abestia, eta zetaken beste abesti bat da. Ja. Bai? Ez dauka, ez korrika egiteko erritmo tal... Ja. Asko gustatu zitzaren esne beltzarena. Bagoaz. Bagoaz, iruditzen zait? Oda. Euskalakari baita, baina nik jarriko nituzke biak leku berdina. Zeratik, direlako 10-16 urte hoien arteko korriketako abestiak. Nire kasuan. Vale, claro. Eta hor izan zen pixka, pues, justo guzten zitzezkian bital, tal, baina ni pixka klasikorroa naiz, eta ziatik auki dut, orduan esan ditzaket zarrak ere bai, eta esango du bizi ganoraz, Vale. lortzen duelako planteatzen duana. Zeinena da hori? Lexardu kepa junkera gehien baterikian se da gehien amaixa eta isiar. Bai. Eta gero... Eta gero bat gaur danik. Mikel Laboa eta Ruper Ordorikaren gero bat gaur danik. Hori oso polita da. Gainera, nire apuntetan badago jarrita. Esan. Alto tema. Alto tema. Politena.
El totema politana. Bai. Oso polita, Oso polita da. Bai, oso lagoero. Bai. Lagoista. Lagoista. Arro, Lagoa konstruktor, bai. Zo, Ruperren kontzertuan, aprobetxatuko ja Ruperretaz hitz egin duela. Esan zuten, bueno, badakizuenez, kontzertu honetan ikusiko dugu Ruperren repertorio guztia. Baina hori izan zuen Ruperrek berak? Ez, aurkeztu zuenak. Vale. Loraldiaren baitan zelako kontzertua. Vale. Eta zureak? Usar? bueno, lehenengo Joanenak. Zein dira zure abestirik gustukoenak? Joan mikroarekin. Ez da igual, bala. Ruter ordorika, Ba, Bueno, betidanik agian ez nebentzarena. Bai. Bueno, alpinista borotz ere jarriko dut. Eske... Goian. Bueno, basikoa da esatea zirkorrikaren. Pues no, ez da basikoa, ez da basikoa. No. Lehen komentatu dugu. Bai. Big Beneat. Bai. Lase. Vale, mi esker. Eskerrik asko. Bueno, eso. Osea, 2019tik aurrera ja Ja, downfall. apela. Bai. Baina zirkorrikarena, komentatu dugu lehen, Foser Tabiok, Oso teatua izan zen gaire garaian, izan zen, baina alto tema, Alto tema, oso korrikarako oso abestiona. Bai. Oso abestiona. Eta, bueno, nik nire rankinga egingo dut. Nik badukat gorrotu duan bat. Bai, zein? Hitzen malin badugu hirurok. Hitzekin. Ez, horri buelta eman diot buruan. Nik gorrotu. Fermin Muguruza jarri balin badugu lehenengo postuan. Fermin Muguruza jarriko dugu azkenean. Lehenengo postuan. Malmoa eselena, Ja, hori gogorra da, Ediziokoa. Bai, Gogorra da. Gainera, laudioko gure lagun batek, Aitor eta Bion lagun batek, ezagun batek, parte hartu zuen bideoklipean, naia txamorro dago bideoklip horretan, bai. Bai. Hau dira nire abesti horretako apunteak. Txuston, gure ritmora, klika. Sin más, aipatzen. Gure ritmora. Hori da abestiko... Altxa, ezazu. No, oso txarra da. Eta hitzekin, nik uste, ere, ez da txarra, baina eski gorrotu dut, porque institutuan jartzen zuten denbora osoan, eta nik uste, eske, ez dela tokia jartzekotan, Timbrearen. Jartzekotan, hori da. Jarri barko zen, klaseko amaieran. Psikologikoki hori da, eske jartzen baduzu. Matematika gazterane aldaketan, hostias, Txuston, gure ritmora joango gara gazteranea gorrotatzera. Barkatu, ez da, zema pirau. Bueno. Aipatuko dugu bate mal gehiago? Bai, nik egin behar dut nire rankina. Dale, Jose, algo tuyo. A ver. Nik, txoin, A ver, betu nahi nuen, igual ez da nire rankinan sartzen, baina berezia da Afrika Bibangen abestia, edizioa. Esan diguzu lehen. Ez duzu entzun, igual, eta ez aratuko, baina da, super 2000ero, da, rollo, Laudikastolako... anime baten amaierako abesti moduko bat. Eta bastante guapo, baina, bueno, aipatzaren zen, sin más. Entzun desazuen. Gero beste bat aipatzeko, zaude ordenean egiten? No, ordenean egiten. Baduzka ordenean. Hori oso txarra, no me gusta. Niri pillo bat. Niko etxart eta el droga zen oiarrak pupurruku. Baina apuntatu dut. Highlights, Eta alboan, Iruñetik. Egin behar da, oza, lehen esan diazu, egin behar dela kukurruku, baina frantzeseko roleko... Justo hori eldrogazek esaten du. No, Niko txartek esaten du. Baita. Bai, horregatik apuntatu nuen. Bueno, nire rankina. Oskorrirena. Hirugarrena, edo, bueno, igual bigarrena jarriko nuke, ez dakit. Tik dago. Gero, por Remembers, Zirkorrika ere. Eta lehenengoa, te voy a copiar, baina Big Benet.
Big Beñat. Eta, hori. Egingo dugu beste abestien balorazio bat. Ze beste besti. Pues, Gainontzeko. Beste bestiak, bale. Orain, Entzun Araba berriz- Euskarazeko... Entzun dituzune zaharrenak zein izango zenuke zela. Pues pila, hasiera momentutik... Barkatu, inciso, Araba Euskaraz laburten da Murrion? Ez. Bai, Amurren uste duen zela. Amurrion uste Bai, duen Izango da, ez dakit. bai, Amurren. Zer? Bada Bai, Murrion? bada. Vale. Zer? Ez, hasierako abesti horiek, ezta? Egin baldin baduzu Vale. primenberra, Vale. zaharretatik, zein jarriko zenuke? Zaharrenetatik onena, kontatuko Zer da laurogeita hamaikar arte, Vale, claro. zaharrenak, oza, zazpigarren ediziora arte. Vale, nengo marka da? A ver, bueno, venga, Onena bota bat. Oskorrerena. Bai. Mitikoena gozategirena. Gozategirena, Onena oskorrerena, nire ustez. Ez que oskorri. Gero baude infumada batzuk. Osea, dago laurogeita hamabostekoa, ez daki, eske ez dut ez da izena Zein ezin da? izena apuntatu. Ez, jarri dut, atarratzetik atera zen. Osa hori da jarri dudana. Hombre, ja, hori izan dute aurten baita. Bueno, ja, pero yo que sé. Eganen abestia. Oso ona, da. Uf. Jode, baina horrek zeukan bertxio, boaze bandek zeukan bertxio bat horrena. Ja, Da, claro, kurrinka, Baina orduan, zein da ona? bandek egin zuen kurrinka, Baina zein da ona orduan? Ni Zemanken bertxioa edo? kurrinka, no? Eganena ez, porque, honena abestirena judela egiten duela. Bakizu ego zeman gauela primeran? Jodela behira puntu dut. Bai, eta bestetik, sin más. Besteak dira pizkat, rollo... Lehena da Xabiera Murizarena. Osa, da txalaparta batekin eta bestea ela. Eta... Zuek bazen egiten errasti berez jaioa Bilboan. Erdi, ez, labiotarra. Labiotarra. Galmakakoa. Galmakakoa, Nik ez. Zaila zela? Ja, nik hori ez. Ez nekin. Bueno, ez Zer bandiote kriston bola. Bueno, Nor urrengo geltokian agartu arte. Te jarto, Que jarto. Ba, hori. Pa. Jarriko dugu igual Big Beñata bestia? Medele. Jarriko lakoiak Gazi izetik Bai honarat Mende berri bat azteko du korrika Buruan mundua Makina jendea Ya está. Ba, hori izan da. Big Beñat. Hori izan da. Eta, Temazo, alto tema. Nik uste dut horrek ez daukala copyrightik, eta oraindik furgofarra egite dutenek ez dutela ikusi nitxoa dagoela, sortzeko furgoneta bat, deitzeko Big Beñat. Zein uste duzue, korreko abesti guztietatik, zein daukak copyright gehiago? Zeinek daukala? Azkenak. Daukan. Azkenak... Fijo. Izan daiteke bai. Fijo. Azkenak izan daiteke bai. Ez que lehen komentatu Foserekin. Noiz bai digatatu zaigu abesti da jartzea, eta batean copyrighta. Ja. Ez dut uste ez da. Igual ez. Nik uste bai, azkenak izango du la copyright gehiena. Bai. Sí, ezagurena da. Probatu ezagun. Jarriko dugu zetakena, si nos tiran el canal, a tomar por culo. Podcasta eta listo, ya sortu dugu. Venga, nik uste dut sekzio honekin amaitzeko, abestien sekzioarekin amaitzeko, ez daukagu. Borra bat. Urte barru. Bihurtu barru. Bai. Triple. Venga, va. Dale. Gal bat. Bota? Andoni Brunek. Mira, cállate. Beléfico, rica. Tipitapa. Comisiones obreras, kin ere bai. Espainiako putxararekin gainera. Ai, ama. Ez que ez dago beste artista holan handirik. Ai? Naskerrek. Nik uste Naskerrekin uste. Bai, Naskerrek. Eta ondo. Erasiko dela Nafarroatik urrengo korrikan. Osa, Naskerrek egiten badi madu, Amaituko dela Iruñan. Superondo gongo da, baina Naskerrek egingo du. Nik uste bai, ondo bingo luke, Ez dira hain Zeba. batuak. Bueno, pero onak dira, joder. Bai, eta? Eskotan... Ez da zara zertan... Naskerrek eta Marusak egingo dute. Naskerrek egiten badin badu, niatik primeran, Claro, bai. Bai, nik Naskerrek esango nuke, Vale. Me vale. Que besterik... Marusak. Merina Kilometro hartu dutela. guapo, baina ez. Merina Gris. Ikusten zenuten? Bai, kilometro. Bueno, berez izan da trans movimendua, osea, trans ez, Kilometro travesti. Travestia, bai.
Jokatu naiz, parkatu. Oso ondo. Eta, zuk, Hori. Aitor? Ez que ez daukatarri. Dena Bai. taldea. Dena taldea, Baina denak ondarruti. ez doa egingo hori. Hombre, ja, broma, zer broma. Ez. Eskaintzen badiete fijo esatu dutela esetz. Es demasiado alternativos. Demasiado underground. Ez dakit, bai, pues, no es que me cuadra en sí, Bai. Zu jarri duzu zalantzen, jo que sé. Baina, jo que sé, esaten bai baiet, pues. Musika Van estiloa Asker. eta hori, bai. Van pegatu Asker. du. Eta hori, Ze plan dago... asteburu honetan edo... Ostiralean. Ostiralean. Komentatu- No, osea, ostiralean. komentatu- Ostiralean ez. komentatu dugu ostegunean, ostegun gauean. Astenetako ostirala ez da ostirala. Astenetako ostirala barikoa da. Barisako? Barixaku. Bapatean, bizkaitxarra gara. Ya está, ben. Bapatean bizkaitarra gara. Eta, pues laudion, duloin barikoa, ospatuko da. Bai. Animaliak egongo dira. Bueno, ez dakit, Egongo dira? Ez dakit. Sí, beti egon. gaixotasun totxo bat zegoen, eta ez dakit azkenean. Fiebre porcina, no. Ez. Gripe porcina, no. Ez. Las Duran, vacas locas. Las vacas locas. oiu bat palestinarako anginak, igual. Bai, hartu dituzte. Hori, eta, pues hori, pues merkatua, taloak, Zagardua. Eta nola iritsiko garago, elektrotxaran gongo da ratxaldean. ordu gutxirekin. Lo egin da? Zenbat lo egin nahi duzu eba? Es que se puedan. Baina igual gutxiago. Bueno, Vale. zuk lan egin behar duzu. Horregatik. Hori, egongo da elektrotxaranga, hauen romeria el fuerte. Eta gero Elegante. urte hurren bat ospatuko da. Zer nahi? Zuzu ikusi Astereneko Rixa. Bai. Hemen egon dira. Gure lehenengo gonbidatuen urte horrena. Bai, bakita pena zen. Bakita pena. Promoare Hori da. inbarko dugu. Bai, arrazoi. Eta gero igandean, Bilbon, kusiko dugu elkar. Bai. Gu, eta zuek. Tarratzetik Bilbora, abian da korrika. Atera da... Zer dagoen? Bai. Zetak. Triple ona, No triple ona, onena. Beratu Zetak Nasker, Bueno, Henry Méndez. Henry Méndez, Tiburón. Peña Tiburón, Athletic Club, Zinega. Onenak. Bueno, ya está. Bueno, azkenengo minutu hauek izango dira... Lusatzeko. No, zuzeneko azkenengo minutuak. Vale, jarriko dugu zetak suabeki. Eta joango gara igotzen. Eta, a ver, copyrightak salto egiten. Baina fade out edo fade in. Fade in. Fade. Pasaias fade. Fade into you. Fade into you. Ba hori. Toma por saco. Bihar arte. Lusatu ditugu asko azkenengo minutuak. Bihar arte. Lusatu ditugu gehiago. No. Bihar ikusiko gara. Agur. Elkarra eka.